Bideo honetan historioeskema edo storyboarda zer den azaltzen saiatuko naiz. Inglesez storyboard deitzen da, eta euskeraz bi hitzak erabil ditzakegu, historioeskema edo storyboarda. Gaztelaniaz inglesezko era erabili ohi den arren badago beste bat, tabla de historia izenekoa, termino hori hain zuzen gauza bera adierazteko, kontzeptu hori adierazteko. Historioeskema ikus-entzunezko lanen historioak antolatzeko lagungarria den sistema da. Bideolan eta filmen ikusizko gidoien antzera funtzionatzen du. Historioeskemei esker, storyboardi esker, bideolanak grabatu aurretik erraz ikus dezakegu lana zertan den, hau da lanaren egitura, ikus-entzunezkoen lanaren egitura, alegia. Eszenak nola geratuko diren esaten digu, historioskemak, eta beraz aurreikusten laguntzen digu, ikus-entzunezko lana aurreikusten laguntzen digu. Esan dezagun, lehenbiziko storyboardak edo historioskemak aurreko mendean 1930ean, hamarkada hartan hasi zirela edo sortu zirela, hasieran batez ere, eta Walt Disney enpresaren estudioetan sortu ziren. Geroago 10 urte geroago gutxi gora bera, puri-purian jarri ziren eta zinemagintzan ohiko bihurtu ziren, ezta? Gaur egun den bezala. Esan dezagun, historioskemak gertaeren ikusizko antolamendua sortzen duela. Kameraren objektiboak zer ikusi behar duen adierazteko eta gogorarazteko balio digu. Eta beraz, grabaketan zenolako pausoak eman behar ditugun esaten du, storyboardak edo historioskemak. Ez da beharrezkoa oso marrazkigile ona izatea, storyboardak egiteko. Eta esan bezala, bideolan askotan oso lagungarria da, horregatik esaten dizuet, erabiltzen hasteko.